Claro, legea esaten deunen betiko arazoan gaude. Nun eskatu behar dugu legea? Espainolei eskatu behar dugu, eta beraz, egualdea zari gara, hemen eskatuko dugu, edo zenbat lege eskatu behar ditugu, azkenian oso bide luzea da hori. Osea, lege bat ondo dago, ez da, baina legea baino lehen egin behar dira mila aldarrikapen eta egin behar dira toki guztietan, eta eman behar da karraka ikaragarria. Legea izango da azkena, segurazki iritsiko dana, baina legeak ez digu konponduko dena, eh? Legea konponduko du puska bat, eta konponduko du hegoaldean, behar bada, horrari gara. Hemen ez da gizar konponduko du, ofizialtasunik ere ez daukagunean, ez? Funtsezkoa dela, lortzea momentu batean diskriminazio positibo bat. Beha, hori gabe ez dela aurrera joango, eta euskal kulturak behar duela babes berezi bat. Beste kulturekiko ez duan nahi beste kulturen kontra, baina behar duela bere lurraldean babes berezi bat. Ezin da erran gauza berdina denik sortzea euskaraz edo sortzea frantsesez edo espainolez. Orduan behar ditu bereziak, behar ditu pentsaera bereziak. Ez da gaitena, merkatua ez da berdina, ahalbideak ez dira berdinak, konkurentzia ez da berdina, ondoan behar dira, hainbat gauza bat leku batzuetan behartu, kuotak ezagintz, simpleki, eta bestaldetik, euskaraz sortzen delako, behar da sortu ahalbide gehiago. Euskaraz sortzen orduan ahalbide gehiago. Naiz eta ez ona izan, berdin da, gehiago. Orduan, sortzaile hainitz aterako dira, eta merkatua asko puztuko da, artifizialki, dudarik gabe, baina beharrezkoa da. Beharrezkoa da, momentu batean, ez baditugu, innait erri bezala.